gaurko landa garapen eta ingurumen sailburuarena da izan. Eta nik uste, bueno, laumeta goitze den, eguraldi ederra nagoza, dizkizuak nagoza, egin behar dena da, zartu guru bidu hau, zartu komentu. Baina den zinizen, zemen dago, bueno, idea, haitxo da delako, horta, eta politika berezik bat da, gure departamentuan, guru bideko, departamentua. Iru hanka bezala ditu guru. Alde batetik ura zaitu behar du, gauza behar, behar ezkoa. Ez da, behar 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 zaitu behar ditu, behar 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 laguntzen horako proiektuak, bueno, pues egiteko la dudikintzenta lan ederra da, lan beharrezkoa da, eta gure horiek ere, jakuzte ikusi, gure kezketan, guro giroa hor da gola, eta diarritu ze ikusi ez gure hitzetan, baite gure horretan. Eta, hemen dago, danon, ze oide, gure umei erakusteko gogu, gure nobe. Eta, gure hau dintapazko gogu, gure.